Berriro ere, azkenik lortu dugu mintzodromoa kalean egitea, ez da, pandemia urte hauetan, urte bete generaman egin gabe, eta gaur goizean, 120 lagun elkartu dira, euskaraz mintzatzeko, non eta Barakaldon kalean. Talde txikietan, irugai, uri muntzagai harturik, eta berbalagun proiektutik bultzatuta. Orduan, helburua da, euskara kalera ateratzea, euskara entzutea, eta poliki-poliki hizkuntza ohiturak aldatzea. Horretarako lagun proiektuak euskaldunok saretu nahi ditu. Bai euskara ikasten ari direnak, bai euskaraz ongi mintzo direnak ere. Baina sede komun baten inguruan, euskaraz hitz egitea. Eta bueno, hemen gaude, arratsaldean berriro egingo dugu, 6 erdietan, eta oso arrakastatua izan da. Eta ikusten duzuenez, jende pio bat animatu da, giro honean, jendea gustura dago, eta nik beti nabarmendu nahi dut, hau, berbalagunen, jendea ondo sentitzen dela, gustura sentitzen dela, eta garai hauetan bizipoz hori ezinbestekoa dela. Eta honi esker lortzen dugula nolabait hobeto sentitzea, hobeto gotea, eta noski euskara kalera ateratzea.